irugarren egunekin aztegea, autobusetik jetxina izuntxe, eta Krusalea bidean noa, Zuro pelikula ikusteko. Pelikula oindala 2013an, 2015an ustet, Work in Progressen presentau zala zinemaldian, orain di pelikula egin gabe zeon eta planteamendu bat bezala proposatu zeben. Eta oin, urte batzuk beranduago hemen proiektatzea sekzio ofizialeko sailean. Interesgarria da, pelikula zenbat tardatzen den egiten, batzutan ez gera konturatzen, baina pelikula oin estrenatzean film bat, agian 10-15 urte lehenago ziren preparatzen. Eta jode kostata, baina azkenean aurrera atertzen da. Eta orain izan didate, aurtengo film sorpresa Blond dela, eta ezin dut ilusio gehiokin egon. Eta bain, gelditasunaren ekaitzean ikustea noa. Loreto Mauleonek protagonizatzen duen pelikula, Printzipeta. Alfombran zain hon bitartien gaurko resumena ingo izuet. Gaur goizeko 11:30 Zuro pelikula ikusiet. Pelikula espainiarra da. Eta nahiko ondo da, bastante gustatu zait. Kataluniako finka baten bizidien pareja baten historia da. Eta bertako arbolai kortxoak entzea juteie, jendila da pasatzen. Pelikula ikustera doazen jendea da, así que ez diogu gehiagik grabauko. Gelditasuna ekaitzean ikustera junaiz Printzipea. Txuri-beltzeko film bat, euskeraz, erderaz baita, 50-50, eta formatu karratuan. Orduan, ez zegoen jende asko zalan. Eguerdiko ordubia zirelako izena ike baita ere, jendea jaten dago. Pelikula simplea da, Donostin grabatua, orduan Donostiko hainbat leku ikusi ahal izango ditugu eta errekonozitu. Orduan alde hortatik ondo dagoz, Donostin gaude azkenean. Ez du ematen datozenik, inor datorrenik alfombra horta, así que beste alfombra jungo gea. Linocenteko alfombra roja jungo gea, hemen Maria Cristinatik Vitorio Eugenia. Eta Luis Garrel edo Noemi Merlant ikusteko aukera dugun. Luis, ¿una foto? Muy buena peli, ¿eh? Gracias. Vale, gracias. ¿Noemí, una foto? Gracias. Muy buena peli, ¿eh? Ricardo, una fotito. Muy buena película, me la vi el otro día y muy guapa. Sí, claro, por supuesto. Bien, encantado. Bueno, nire lagun Noemi Merlant eta Luis Garrelden partez, animo asko zineako ikusle guztiontzat, eta bihar ikusten gara gehiagokin. Agur!